Goierri eskola segurtasun, osasun eta ingurumenaren 8. astea ospatzen ari da. Aste hau aprobetxatu nahi izan dute zentroan martxan jarri den segurtasun gela inauguratzeko. Gela berez, nahiz eta guain berria izan, ibilbide batetik dator. Dela 8 urte hasi ginen pixkat, urtean zer egiten genituen hainbat ekintze indarra gehiago emateko eta aste batetan bilduz. Eta sortu genuen seguridade, osasun eta ingurumeneko astea. Eta hasi ginen ekintza horiek nolabait ikaslei batez ere bideratuta, eta baten enpresei ere, bateratzen aste horren inguruan, indar gehiago emateko eta nolabait sensibilizazio mailan eta aste hori berezia izateko. Pixkanaka 8 urtean zehar, hori gehitzen eta gehitzen junda, eta gaur egun, aste hontan, aste hau daukagu seguridadeko 8. aste hori, eta bertan dauzkagu 16 bat ekintza desberdinak ikasle guztientzako. Batzuk goi mailako ikaslentzako, beste batzuk batxilergokoentzako, oinarrizko, erdi mailak, eskola guztiari zuzendutak, baita ere irakaslei zuzendutako ekintza batzuk, eta baita ere enpresei zuzendutako beste batzuk. Orduan, hazi eginda, eta hazi egindan horietan, bidekide izan ditugun hainbat pertsonei esker, eta ideiei esker, sortzen junda idei hori. Nolabait aste beten egon beharren bakarrik, gela bat sortzekoa urte guztian zehar landu ahal izateko gai hauek. Aste hori mantendu egingo dugu, ze azkenen indarra pixkat emateko eta balio dugu, baina urten zehar egiten diren hainbat beste ekintza eta elkarlanez enpresekin eta arituta, zabaltzea, aste hortan egiten ditugun gauzarik. Eta gaur egun iritsi gea, gela hori izatea. Hornitu egin ditugu material, baliabide, kartelak, neurgailuk eta horrelako hainbat gauzei buruz. Laguntzak izan ditugu, bai enpresa batzuk bere kaxa eskaini dizkigutelako, edo baita ere, Kutxa Fundazioak emandako diru batekin, sortu egin izan ditugunak. Eta asmoa daukaguna da, sensibilizazio eta prebentzio hortan aurre egitea. Hainbat aspektu desberdinetatik. Eta gela hori izan dadila nolabait, konpartitzeko eskola komunitate eta gizarteari irekitan nolabait, enpresekin ere, elkarlana egin ahal izateko. Asuntoa da azkenen guk titulazio bat emate baldin badugu, ezin dugula espero gero bakarrik nolabait formazio tekniko bat izatea. Beste hainbat aspektu ere landu egiten dira, baloretan oinarrituta, eta batez ere enpresetarata juten direnean, nahi duguna da gure ikasleak ateratzen dianeko sensibilizazio hori erabatekoa izatea. Hau da, ez dugu zertan profesional bat osatu beharrik, bakarrik alde teknikotik. Orduan, hemendikan irtetzen deneako, enpresarentzako errestu egin behar diegu nolabait horrelako gaiek danak kontzientziazio maila hori altua izatea.